Gaur, adopzioi buruz hitz egingo dugu, atentzia eman digun lerroburua, nazioarteko adopziorik ez 2008an Gipuzkoan lehen aldiz ez da jaso eskaririk nazioartean adopzioak egiteko, eta datu batzuk bildu ditugu, ikusten gabiltzen nazioarteko adopzioi dagozkienak Gipuzkoan 2005an 103 eskari bazauden, 2010an 71, 0. Iaz, hori izan da albistea eta titularra, ez da? Bizkaiko datuak 2005an 157, 2010an 96 eta 4 iaz, 0 Gipuzkoan, 4 Bizkaian eta 1 Araban, 2010ko datu ere badugu, 31 izan ziren. Gai honi buruz hitz egingo dugu, eta Nerea eta Lander ezagutuko ditugu, eta euren gana noa, eta plazer bat izango da Gabon esati zueri. Zengoz, Nerea? Osondo. 0, Gipuzkoan. 0 patatero. Lander Gabon, Gabon, bai. Bazabiltzate zuek bide honetan? Bai. Bide luzea, zalantza barik. Batez ere luzea. 2015an egin genuen adopzio ikastaroa, eta, gero erabaki genuen, hartu nahi genuela denbora bat, gure ume biologiko bat eukitzeko, ez? Ze azkenean, adopzioak ez dizu uzten batera, adopzio prozesu batean egon, eta gure kasuan, in vitro prozesu batean egon. Orduan, 2 urtez egon ginen tratamendu ezberdinekin, oso gogorra izan zen, dolu txiki bat pasa behar izan genuen, eta ikusi genuenean ja pres geundela, 2017an adopzio nazionalean izen eman genuen. Eta hor hasi izan pixkat gure prozesua, nazionalean oraindik ez gaituzte elkarrizketatu, eta 2019an erabaki genuen, Txinako prozesua irikitzea. Hori da, pizkatxo bat ikusi genuen beste herrialde egokitzen zen pizka gure perfilakin, eta, gutxi gora bera gure perfila ikusita eta holan, gomendatu ziguten, Txina izango zala aukerarik onena. Hori da. Ze bide luzea, eta zenbat tramite, zenbat papel, bide luzea egiteko, noski, maitasuna behar dalako. Maitasuna alkarreri, maitasuna sortu nahi duzuen proiektuari, familiari, azkanien harin esaten dalako, ez da? Urte bete egon ginen, 2 urte egon ginen, dolu bat pasatu behar da, baina pasatu behar da, hori da nabe bai. Nik prozesu guztientatik zerbait aukeratuko banu, da zenbat elkartu gaituen bikote bezala. Ze azkenean oso momentu tentsoak bizitzen dira, ez bakarrik adopzioan, baita ere tratamenduetan, eta, nik beti esan diot berari, ez, tratamenduekin berak pasaduen 5% ni ez nintzen gai izango, hori pasatzeko. Orduan, batez ere, zenbat elkartu geran, eta prozesuan goaz eskutik helduta bukaerar arte. Gogorra ere bada, Nerea. Gogorra, momentu. Batu alzara, baina banatu be alzara. Banatu be, bai, ezagutzen dugu jendia be, bai, baina, gure kasuan ondo junda ezkerrak, eta, bai, ondo, martxa honian goiaz, ni nahiko baikorra naiz eta datuak ez izan oso baikorrak, baina, Eta kontatu digu Landerrek, hasten zari eta pentsatu, ez da, tratamentua egitea eta adopzioa ez dira bateragarriak, itxaroten dugu, bat egiten dugu, gero besteragoaz, nazionaletik ez dago deirik, internazionaletik bai, eta Txinaragoaz. Momentu honetan, ez dakit aurra, badaukazuen ze adintarte izango zen, zenolako aurra izango dan, zegoena izango dana, eta gero galdera, horrela esan dugulako, pandemiak nola eragindu honetan guztian, hau guztiz geratute egondalako. Berez, luziedan gauza bat guztiz izoztuta dau. Bai, nahiko izoztuta, luzatu dau desente, ze normalian papeleuak eta Txinarako nahiko azkar juten dira, behin entregatzen dozunean nahiko azkar juten dira, baina pandemiak hilabete bat ereitzen dozuna, luzatu dau, igual 10 hilabete edo desente luzatu dau. Eta gero gure kasuan aukeratu dugu Txina pasaje berde. Zer dan pasaje berde? Da patologia dakan umeren bat, patologia, guk harina, gure kasuan, guk asumitzeko prest gaudena, ze kontutan izan da lehengo umia dela, itzen genuen mediko pare batekin, eskerrik asko Saba, laguntzia gaitik, eta, azkenean erabaki genuen, patologia batzuk aukeratzia, eta adintartia be, normalian jendia txikia nahi izaten dago, eta gure kasuan 0,5 adineko tartia hartu dugu, eta hor pizkat irekitzen da gehiago abanikua. Horrek esan nahi dugu, sekulako lanketa izango duzuela, bai zeuek,
bai datorrenak be bai. Ze bueno, umi izango danak, Txinatik etorriko da, Euskal Herria etorriko da, zeuek ezagutu behar, suposatzen dut hizkuntza aldaketa, giro aldaketa, alkarrik ikasteko prest egon beharko zarete, sekulako abentura da hau, Bai, azkenan beti esaten da, ume bat adoptatuko dugu, baina arrazoia da berak adoptatuko gaituela gure ohitura, gure kultura, eta guk ume hori aukeratuko dugu, baina berak ez gaitugu aukeratuko. Orduan, askotan esaten digute, ze pertsona onak, ume bat lagunduko dezute. Bueno, gure kasuan ez gaitezen ahaztu, berak lagunduko gaituela gure ametsa betetzen. Orduan, hori kontuan izan da, gero noski gu saiatuko gera, ume horri dana ematen zoriontsu izan dadin. Baina azkenean denon gauza bat izango da. Zailegia da, hau dalako nire galdera, inoizkotan eta esperientzia pertsonaletik esaten dudalako, bueno, tentatute egon nintzelako noben momentu baten adopziorako, ez da? Ikusten zu, argi, bueno, umeren bat izateko prest egongo nintzateke, agian ama biologiko ez, baina adopziorako bai, oso luzea da. Zeo zelan neurtu behar da, nik badaki zeo zelan neurtu behar dela, normalak garala, eta ondo zainduko dugula, baina ze zaila dan, eta zenbat gauza bete behar diran, eta zenbat itxaron behar da, errestu alko zan hau dana. Errestu alko zan? Hombre, guk albistak ikusten ditugunean, hainbeste ume hiltzen direla lagunean, eta mina sentitzen dugu, ez? Gure kasuan, gu apuntatuko gineateke herrialde guztietara. Ez da Txina, berrintzaigu, baina bakarrik usten digute bi prozesu batera irikitzen. Kasu honetan nazionala eta internazionala, eta momentu hortan Txina zegoen irikita. Bestela berrintzaigu beste toki batera jotea. Orduan, azkenean prozesua oso luzea da zuk esan duzun bezala, baina, jakin izan bagenu, lehenago apuntatuko gineak, guk ez genekin hau horrela zela. Eta igual oraindik beste 3 urte geldituko zaizkigu, ez dakigu. Baina gure ametsa da eta guk hemen jarraituko dugu. Mezuak iristen da biltz, zeuentzat, goñatik oraik beste bat, animo, esaten. Eta gero, nik pizkat esatia hori, jake oñati espero familiza izatia. Familizak, nik familizari, eskerrik asko Landerren familizan, nire familizari beti hor egotiagaitik, lagunak beti hor, baina azkenean prozesu hontan ulertu, ez dakit jendeak asko ulertzen dutzun. Hau da, gure moduan, gure kasuan, Txinarako prozesuan dauden familia pila bat ezagutu dauz, eta hoiek bai benetan ulertzen dutzuela. Horrek lagunduko du. Elkarteak dauz, askotan gauza ezberdinak gertatzen dienien elkartietara hurbiltzea ze baliogarria izaten den esperientziak partekatzi, ez da? Ikustie, hau da oso garestia da bai, hau alda galdetu. Herrialde bakoitzak bere baldintza dauzka, gure kasuan Txinan aurreratu ditugu 5.000 euro, dirala pixkat itzulpenak eta erregistroa Txinan egiteko, eta esan digute guztira adopzioa izango direla 25.000 euro inguru, baina, klaro, momentu honetan, bidaia 15 egunea dalako, 15 egunekoa. Baina esaten ari dira igual, pandemia dela eta igual 15 egun ordez, hilabete jun barko gehala, orduan, klaro, horre gehitzen dau. Baina, ez da tiru problema izango kasu, aurreztu dugu horretarako, eta ez dugu kotxe bat erosiko, baina hori ingo dugu. Hori da. Eta gainera, mezu bat argi utzi nahi zuie, hau guztia baikortasunarekin eramateko, jendea animatzeko, eta nerea zure lankide bat idatzi du esaten. Esaten da. Oso guai zauzela eta jarraitzeko. Ez ezagutzen mazkaria gabe. Bian igual ez ezagutuko eskolan. Aportxo bat ezaten gabiltzena baikortasunarekin eta mezua hori da, ez da? Lander esaten zenuen, horren beste jende gauz. Claro, nik batez ere esango nioke, adopzioan dagoen pertsona bati esango nioke, iritsiko dela momentu bat prozesuan, nun bere esku dagoen guztia egingo duna. Eta hortik aurrera, bizi, zurientxu izan, eta iritsiko da, iristen bada. Ze aukera hori ere hor dago, eta hor ere duelo bat egin barko da, ez dakit egingo dugun edo ez, baina gu horretarako ere prest gaude. Familia asko azkenean adibidez nazionalian, familia asko ja lagaitzen dabe, porque ikusten dabe, denbora pasatzen dela, adina gora doia, eta erabakitzen dute, ez. Orduan, bakarrik nahi dutezan, norbait oin hau programa hau ikusten baldin badau, eta esaten badau, apuntau, zuek apuntau, gero ja ez esko ezateko denbora dau, baina... Gero, eukiko ditu 8 urte, erabakitzeko. Hori da, zure umiak eukitzeko, baina apuntau, ikastaruak egin, gukin genuen bezala, 2015an genula, gero gure prozesua jarraitu genuen, eta gero, auskalo, baina apuntau, eta, zezemat eta lehen hau, hobeto. Nerea eta Lander, zesko zabalak izan zari, Telebizioa etorri behar da, ez du kontatzen, Eta gainera ikusten da, azkanien maitasuna esaten du nien, maitasuna zer da, maitasuna hau da.
maitasun hau da, ezta? Ametsak bizi, alkarrekin konpartitu. Bueno, bikote derra. Nire eta Lander, eskerrik asko. Eskerrik asko. Zuei, Eta hori da nire etortzi erren. Mila esker.